Juan Martin Elespuru, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Astebete da, dagoeneko epaiketa hasi zela, eta lehen asteak eman dituen bat titular edo. Ze azpimarratuko zenukezuk epaiketaren lehen aste honetarik? Bueno, gehien bat bombardaketa mediatikoa. Ja pare bat egun lehenago hasi zen Euskal Telebista Korreo eta bar, baina faltsutasunaren aldarri egiten epaiketa hasi aurretik. Eta aste guztia hori izan da, eta bueno, titularrak ere hasiera-hasieratik ziren epaiketa hasten da grafito faltsuen epaiketa euskararen jatorria 6 mende aurreratzen zutenak, o sea, que adelantaban 6 siglos el origen del euskera, que situaban el euskera el origen del euskera en Álava. Bueno, holakoak entzun ditugu behin da berriz, baita Euskal Telebistan ere. Eta, bueno, hori batetik, eta gero gauza asko dago, ez? Esate baterako lehenengo eguneko bombazo informatibo esan zen Escribanok onartu duela, bat egin zuela, faltsutu zuela bat. Eta gero ja ondorioak ziren bat egin baldin badu, auskalo zenbat egin dituen, ze akusatu gisa zegoen, baina oin testigu izatera pasatzen da, eta aber zer datorren. Bueno, hurrengo egunean testigu lekuko gisa egin zuen, eta ez zuen besterik onartu. Gauza jakina zen esate baterako, egin dela 11-12 urte, betidanik jakinda Escribanok broma bat egin zuela. Aitortu zuen epailaren aurrean, Baranderen liburuan dago, nire liburuan dago, gauza jakina da, eta hori nobedade handi bat bezala, baliz bezala aurkeztu da. Hala ere, aipatzea mereziko luke, arkeologo gisa jardun zuten langile batzuk adierazi dutela irregulartasunak edo izan zirela, eta erabili zen metodologiak ez zuela trazabilitatea bermatzen. Berjonek, Apelianizek edo Raul Sánchezek adierazi dute hori, eta ez zituztela eurek ikusten idazki berezi horiek eta garbitzerakoan bakarrik agertzen zirela, eta azaldu dutenez hori ez da ikoa. Hori izan da, bigarren titular nagusia hori izan da. Grafito guztiak agertzen zirela garbiketa momentuan. Gero, egon dira zerak, hori titularra, baina poliki-poliki gutxienez 3 grafitoren zera onartu dute ikusi zituztela hurrengo honetan zerak, lekukoak. Zate baterako abezedarioena, hanpik esan zuten, Zebrianek eta Bailok eurek atera eta eurek garbitu zutela. Beste batek, Reparatek esan zuen, berak ikusi zuela Leonidas, Espartako erregea ipintzen zuena. Gero, euskarazko idazkun badaukan zerbat, ja ban zu eta uste dut platera, goizean atera zuten eta eguerdian garbitu zuten danon aurrean. Eta hori ikusi zen. Beraz, egia da, grafitoia guztiak agertu zirela garbitzeko orduan, baina baita egia da, datu bat eskutatzen dena, eta da 1100 grafito daudela katalogatuak, 1100. Horietatik, 400 bat edo, nik uste gutxio direla, bereziak eta beste 700 dira ohikoak edo arruntak edo. Horietatik 120 daude koordinatuak in situ, hori defentsak esan du behin da berriro. Zergati daude koordinatuak in situ 120 baldin eta zeramika puska arruntak baldin badira, espaldin badukate ezer da, gehienak horrelakoak dira. Ikusi zutelako, baina jendea, ez da gogoratzen, edo ez dakiz zer, baina koordinatuak daude. Zerak esan dutenak ez dutela grafito berezirik ikusi, ez dute ikusi ez da arruntik ere.
eta 1100 daude, esan dut, galdez ez daian, ez grafito, eta arruntak ikusi dituzu? Bueno, baten bat, bai, jo, 1100 daude batera, orduan, epaiketa barruan, egon geranok, ordua pasatu ditugunok, gauza asko entzun eta ikusi dugu prentsan edabideetan ikusi ez direnak. Ostraka horiek, okerrezpanago, Arabako Foru Aldundiaren eskuetan daude, salaketa jarri zenetik. Gilen defentsak argudiatu du zaintzakaterik ez dela egon. Non daude orain ostrakak, bermatu liteke mantendu dela zaintzakate bat, ez? Zertan dagoela? Bueno, nik uste dut hori dela behar bada auzi honen eskandalurik handiena. Piezak egon dira kereila jartzailearen esku, diputazioaren esku, eta denbora guztia gainera. Eta gainera, dokumentatua dago, sarrera izan dutela pieza horietara judizializatu ondoren hainbatek. Grafoloak esate baterako, eta omen dago registro bat, ez dakiz zer, hori esan zuen Lorena López de la Calle, urte asko dela, horrek ikusten zituen personena. Hori da, ez dakit, arma homizida hiltzailearen etxean lagatzea bezala, edo ez dakit. Hori berez nulua litzateko olako epaiketa olako auzi bat, edozein epaiketa justuetan. Hori edozeinek esango dizu. Hala eta guztiz ere, epaileak ez du nulidadea eman. Atea zabalek utzi zuen, gero frogak ezertzen baldin badira epaiketak aurrera egin alda behar bada, baina ez dut uste hori gertatuko denik. Eta nun dauden galdetu diazu. Hori da, bai. Eta, bueno, epaiketa gelan daude momentu honetan, hantxe daude, eta behin baino gehiagoetan defentsaren eskariz daude, eta epaileak berak esaten du, defentsak norbaitek eskatzen duenean, zu halako pieza nahi dut ikusi, eta erakusten da, beraz, handaude. Zuek baino gehiagotan eskatu duzue froga zientifiko gehiago egiteko ostraka hauei. Froga zientifiko batek nola frogatu dezake, ez ostraka bera, baizik ostrakan egindako grafito horiek benetan direla hirugarren mendekoak. Bai, begira. Gero igual piezak ikusterakoan igual hobeto zehaztuko dugu, baina errezenetik hasiko naiz. Badira 50 piku hezurrean egindakoak. Dadanok dakigu karbono 14aren bitartez datatzen direla zerak, bateria organikoa daukaten zerak, hezurrak esate baterako. Kalkulatzen dizute, 50 urten gora beran, noiz hiltzan abere hori. Bueno, pieza hori egin beharko litzaieke karbono 14koa. Bigarren partea, nola frogatzen duzu ez direla hezur zahar horietan berriki egindako idazkunak, hori da zera. Bueno, hori guztien duzu espezialista baten esku, baditu Euskal Herrian daizen handikoak, eta mikroskopiaz edo begigolpe utzeziaia igartzen diote. Zergatik, beste hezurra zaharra bada, eta gainean idazten hasten baldin bazara, hezurra mea baldin bada, birrindu egiten da, hauztu. Ez daukaian materia organiko kolagenorik. Haundia baldin bada, normalian ez daude zerak femurrak eta horiek fosilizatu bezala egiten dira gogortu eta ezin daia gainean kristala bezala geratzen dira. Beraz, egin dadila karbono 14 eta gero espezialista baten utzi. Bigarrena, badira adreiluan egindako beste mordozko bat, eta zeramaikak ere bai freskoan egindakoak. Hau da, zertu baino guztina, labean sartu baino lehenago egindakoak idazkuna.
Hori datatu daiteke termolumineszentziaz. Piezak berotzen dira, ez da 800 gradudaraino ero, eta emititzen dute radiazio batzuk, eta bueno, da teknika bat, nik xehetasunak ez ditut ezagutzen, baina horrela datatzen dira esate bateko txinatar pitxarrak eta entzinakoak. Eta zeramikakoak ere, badira oraindik hildoak estaltzen dituzten konkrezioak, karbonatozkoak edo, horiek ere zertu daitezke, analizatu daitezke, horiek ez dute ematen datazio absolutua, baina bai egon direla 100 o 200 urte edo lurperatuta edo horrela. Ostraka konkretuak aztertzera joko dugu orain, lehen gaia euskarari buruzkoa izango da. Pentsatzekoa baita euskarari buruzko ezer agertu ez balitz, agian elitzatekela gertatu den eta osatu den guztia osatuko. Baina badira, ostraka askotan kontraesankorrak direla diotenak, aintzin euskarak izan omen zuen evoluzioarekin eta batzuk aipatze aldera, lehenik aipatuko duguna da lagun hitza agertzen dena. Hainbatek diote, ez denek, lagun hitzak garai hartan ez zuela existitzen, ez zela erabiltzen euskeraz. Gehiago esan dute, hemen agertzen den kontestuan oso lagun adiskide agertu beharko litzakela. Ez, Gorrotxategi berak esan zuen lagunekin ez duela gainolako problemarik, hitzarekin, kontestuarekin duela. Orduan nik hemen ez dut ikusten problema handirik. Aipatu den beste puntuetako bat, artikuluarena da, hainbat ostrakatan, hainbat grafitotan artikulua duten hitzak agertzen direla, hemen dugun hau bezala lura, sua ikus genezak hemen, baina aitzin euskeraren teoria onartuan edo, dio, ez dela edo garai hartan ez zegoela artikulurik euskaraz. Bai, hori da erakusten dena gure unibertsitateetan, da nire ustez berezilari edo hizkuntzalaritza historikoen buru egiten dutenen pasadarik handiena da niretzat. Nola dakite ez zala harik erabiltzen artikulurik? Nola konpontzen ziren euskaldunak gauzak esateko? Edo plural egiteko, etxeak, artikulu plurala da. Edo, da proiezio bat egiten dutena, erderetan, hau da, latinetik zeto zen, latinean ez zegoela artikulurik. Eta orduan, gaztelerak, italiarak, frantzesak hartu zutela erdiaroan. Zeratik, demonstratibotik. Hile, hilut, la, lo, birtu zen gazteleraz. Eta garai hortan, 6, 7, 8 mende horietan, oso bitxia da, mende guzti horietan gertatzen dela guztia euskaraz. Artikulua zertzen da, euskalduntze berantiarra orduan zertzen da, begira, adarra jotzen digute ondo. Zera, ez dago inolako dokumenturik esaten duena, ez zala artikulurik erabiltzen. 8-9 mendean agertzen diren zer guzti, lehenengo dokumentuetan agertzen da, larrederra, arana, aran luzea, beti akin, ez izenak egiten, eta bar. Bueno, orduan, ostraka konkretura begiratuko dugu. Begira, lura eta sua, ez du ipentzen lurra, ipentzen du lura. Joan dan egunean Gorrotxategi denpora guztia, arraina, eta ez du ipentzen arraina, araina ipentzen dago, lehenengo irakurri bentzet ondo. Bueno, zeramika baten egina dago, hildoak ditu, kostrak ditu, patina ditu, analizatu ditzagun. Justu, epatu behar nizun beste ostraketako bat da, araina jartzen duen hori. Arrain izan litekela, baina ez lukela izan beharrala idatzita, badela ez dela? Ez, esaten dutena da, euskara zaharrean arrani izan beharko litzakela. Da gero, hori joan da egunean Gorrotxategik insistitu zuen, behin da berriro, arrani. Eta gero arrani bihurtzen da zala arrain, beranduago. Baina
berreraiketaren arabera eta Michelenak esan zuen, da arran izan. Bueno, nola dakizu? Nola esan 3. mendean arrani? Begira, dokumentatua dagoena da Amerik Pikon erromesaren zean araine erre batekin gen idatzita gero. Gaur bezala, baina arain dago. Orduan, zergatik garai hortan zen arrani? Horiek dira, berreraiketa zer batzuk egiten direnak, bulegoan, baina inolako froga eta dokumenturik gabe. Eta gainera, gauza bera, organikarik ez omen, artikulorik ez omen zagoen. Beste puntu deigarrietako bat, esaldi osoak irakur ditzakegula da, esaldi oso horiek, ila denak behintzat, kristautasunarekin dute lotura, eta kasu askotan deigarria da, ze ulerterrazak izan daitezkeen batzuk behintzat. Ez dute zertan ulergaitzak guztiz izan, nahi dut, hizkuntza batzuk asko aldatu dira, mila eragin desberdin eduki dituztelako, latinak edukitu, eta romantzia sortu dira, eta aldatuz joan dira, eta bar. Beste hizkuntza batzuk askoz gutxiago, greziera esate baterako, greziera izena dauka, eta, nahiz da aldatu duen, oraindik ulertzen dute greziera klasikoa, nekez, baina ulertzen dute. Nik 3 hitz ikusten ditut hor, eta horietako 2 desberdina dira, orain, ata, ez dakit, aita da, zutan zarraio da. Esan edot, zeruetan da, edo zutik, edo izan daiteke, baina desberdina da, orduan, esaten dute, eske dana ulertzen da. Jendeak, nik uste dut ez dituela grafitoak ikusi, ez ditu argazkiak ikusi, eta ez da aukerarik ez dagoelako, hor daude Ostraka basean eta sozioinabilean zearen eta daude argazki osonak, daude transkripzioak, eta transkripzioak eta argazkiak ikusten dituenak esango du, dana ulertzen da, nik batzu izango diet, nik ez dut ulertzen da daramat 12 urte honekin. Ulerterraztat jo genezaken beste bat izan liteke hau, niri, ata, zi, jabe. Neure, erreza, neure tira, baina ata, gero, jabe hautsia dago, eta gero behan ez dakiz bentzen duen. Ikusten da, zer, Ostraka desentetan, nik ez dakit izango diran 8 10 aita gure arkaiko baten hasiera. Eta askotan agertzen da jabe, askotan, pare bat aldiz bentzai bat, jabe geure ata. Jabe, dano dakigu, jainkoa zala, zerean ez, judutarrentzat eta judeo-kristauentzat eta bar. Eta hor dago, pauso bat, jabe akin hasten da, jabe geure ata, gero geure ata zutan, eta ikusten da, aita gure arkaiko baten hasierako hitzak direla, baina nik genuke esango berdinak direnik gaurko zerakein, ez dira, bestela errepasatu testuak. Kristautasunaren puntuetan gehiago sakondu aurretik, aipatuko dugu euskararen puntu hau lehen ere esan dugu, berezki garrantzitsua dela, batez ere benetakoak badira, gezurtatu edo ezeztatuko luketelako Euskalduntza Berantiarraren teoria. Bai, nik uste dut momentu honetan oztopo edo handiena hau argitzeko, lehen esan dugu hau hilabetean argitu daiteke laboratorioetan, eta ez esaten duenak realitatea eskutatzen ari da, handienetaiko badala Euskalduntza Berantiarraren teoriari eutzi nahia, baina aginekin eta zerekin. Eta hori dator
Real Academia de la Historia de España jakina horrentzat dogma bada. Dogma bada esate baterako, ja bihurtu da gainera eta azkenengo urteetan gehiago, etzala euskara egiten zerean. Ez Bizkaian, ez Gipuzkoan, ez Araban, eta azkenengo tuerka ez dute beste buelta baten da Nafarroan ere ez. Baskoiak ere etzirela euskaldunak. Eta zeltak ziren, da gero ja latinizatu zirela. Gure herria Babalore herria da, eta nork eta Euskal Telebista izan da tesi hori plazaratu, auspotu eta behin eta berrez ikustarazi diguna Santanaren zehararekin. Eta esan beharrek ez dago, tesi hori dela gezurtia eta gainera duela trasfondo geopolitikoa, ze azken batean hor honetaz luze hitz egin dezakegu, eta behar bada ez da gaur momentua. Baina azken batean zer dago horren azpian? Horren azpian dago legitimitate arazo bat. Euskara etorri bazan, Akitaniatik ero, 6. mendean edo. Eta aurrez hemen bizizenak zeltak, ero ez dakigu zelta o latina egiten zutela. Zelta ez, zelta galduta zegoen, 3 mende lehenago, baina, bueno, ez dakigu zer egiten zuten. Okupatu bat zuten eta nolabait inposatu euskara, hemengo jatorrizko hizkuntza lehen, euskara baino lehenagokoa da, jakina zelta, latina, eta latinaren ondorena gaztelera da. Zer eskubide daukagu euskaldunok, orain berrezkolduntzea proposatzeko baldin eta hizkuntza inbasorea baldin bada. Eta hori, esan dut, fentzu dugu, begiratu, joan da igandean oraindik Almagro Gorbeak, zerean El Paisen idatzi zuen El Afer Beleia. Beleia afera, beste batek idatzi zuen titulu berdina. Eta tesia hori da, osea, asmatzen ari gara gure historia, hemen zeltak izan gara 6. mendeak arteta. Hori euskarari dagokionean, aipatu ditugu hainbat puntu. Kristautasunaren ere aipatu ditugu, baina kristautasunari dagokionean atentzio gehien deitu zuena lehen unetik, izan zen gurutziltzatu, Jesus Nazaretekoa gurutziltzatua, haren irudia, eta gainera irudietako batean, goian, RIP, Requiescat Pacem jartzen zuela, baina RIP jartzen du, edo? Fijatu ondo, ikusiko bagenu ezkerreko hori bera bakarrik R bat irakurriko genuke, nik hori egin dut aumentatu eta ikusi, nun dago borobilduta zera, R-a daukan zera, ez dago? Gero kontuan eko behar dugu oso pieza txikia dela, ematen dugula, nahikoa da deskazkareiatzea punta baten zertzeko. Zer gertatu da hor, ez dakit, baina delogo hori ez da R bat. Oin fijatu P. Bai, hola ikusita P ematen du. Nun dauka goiko kanala? Esan nahi dut, dauka, dago zertuta. Esan nahi dut, eta hau ez diogu guk erdi itxu gaudenok esaten. Pieza hauek prozesatzen dituzte restauradorak, restauratzaileak. Uste dut bihar deklaratuko dutela. Dira, Paloma eta Isabel dira. Bueno, hoiek epailearen aurrean deklaratu zutenean esan zuten. El controvertido RIP dela, bere ikusi dute, que en origen eran 3 rayas, símbolo de santidad, como aparecen en otros muchos grafitos. Hau da, beste grafito askotan ere agertzen da 3 marra, hori santidadea da, hemen ikusten da, erdian 3 marra eta aldamenetan 2. Orduan, gure ustez eta restauraziokon ustez ez du hor RIP jartzen. Jarri ala ez jarri, ez da agertzen den Nazareteko Jesusen irudi gurutziltzatu bakarra, gehiago ere agertu dira, eta lehenengoak izango lirateke. Bueno,
hor ere pixkat esageratu eginda. Badira, hirugarren menderako badira gurutzeak eta nire liburuan hemen badaude zertuta. Oinen ez gogoratzen oso ondo, baina badira garai hortakoak edo baten lehenagokoak ere Kalbario edo Bentzel Jesus gurutzean agertzen direnak. Baina bai izango liake nahiko lehenetarikoak. Eta begira, hementxe daukagu hiru zerarena, ez da berdin-berdina, baina hiru marra konvergente santutasuna sartzen dutenak. Kristautasuna edo latina eta utzi, eta beste puntuetako bat, askotan aipatu dena, beste ostraka famatunetako bat, da hieroglifiko egiptoarrak dituena, baina hieroglifiko egiptoarrak ez diren hieroglifikoak dira. Bai, hemen eta gero badaude beste pieza batzuk ere, kartutxoekin eta hau baino elaboratuak badaude beste pare bat ostraka. Bueno, eta esaten dute badaude, baina ez dute esaldi bat zertzen edo zera hitz bat edo ez dute osatzen. Horrek ez du ezer arrarorik. Bestea beste, garai hortarako eta lehenagotik ere, eskritura hieroglifikoa oso jende gutxi zen gai ulertzeko eta idazteko. Baina erabiltzen zen eta daude hainbat Italian dabar. Turinen bada mahai bat, zoragarria, bigarren hirugarren mendeko Turingo Museo Egiptiarra da Europako bigarrena ikusgarriat, eta badago dana hieroglifikoz beteta dagoen mahai bat, tabola, aztu zait izena, berdin da. Eta ez dira irakurtzen, erabiltzen zituzten dekorazio bezala, ze Egipto oso modan zegoen Romanian, ikusi Romatar munduan. Ikusi besterik ez dago Kleopatra, historia guztiak, ikusi ditugu mila pelikula, zenbat obelisko dagoen Roman, eta garai hartan ekarritakoak asko. Temploak ere badira, Osirisena eta Italian badira. Ez du ezer erraroik eta gehiago izango dut, agertu dira baita Kastejonen, Nafarroan, zera hieroglifikoak. Ez dakit haiek irakurtzen dira, lehenagokoa dira. Baina, eta peninsulako beste leku batzutan ere, hieroglifikoak agertzen dira. Beste oso deigarria izan zen beste ostraketako bat, beste izan ezin zuen izen bat, Descartesena izan zen. Lehen unean behintzat, fama gehienetako hartu zuena, hori ia desagertu da, dagoeneko. Ez dakit, azaldu guzu pixkat zertzen hori. Esaten duzu behan, hori desagertu dela, ez da desagertu. Joan da egunean, 3 arkeologo salatariak, ibili Descartes gora eta Descartes bera. Alucinatu diten, porque todos leímos Descartes y también Eliseo eta ez dakiz zer da. Eta oraindik jarraitzen dute, eta oraindik dago akusazioan dago. Descartes, filosofo ez dakiz zer da. Zentzun puxka bat, bizta puxka bat daukanak ez du jarraitzen. Gaina esaten zuten, porque los tres filósofos, entre los filósofos, Séneca, Sócrates, Virgilio, eta defentsako abogatuak esan zion, Virgilio no es filósofo, es poeta. Hola, geratu zen pixkat. Maila hori dago, begira, garbi dago, lehenengo 3 zer diran, eta besteak ez du ipintzen Descartes, ez dago esplikazio gehiagorik. Ze ipintzen duen, zalantzak egon dira, Niskarri o Miskart, ote zan, joan dan azteko deklarazio baten, egon zan marrazkiak egiten dituena,
pieza guztien marrazkiak egiten dituena Tarriño, arkeologo eta marrazkilaria, berak pieza ikusi zuela, berak luz rasante erabilzuan, con una lupa de 10 aumentos, eta garbi ikusi zuela emea badala, hasieran. Eta jazta. Amaitzeko, datozen egunetan lekuko gehiagok testifikatuko dute, beste astebete geratzen zaio epaiketari, SOS Iruña Beleiatik ze espero duzue epaiketan egondik? Bueno, nik uste dut orain egun gozoagoa datuzela, ze lehenengoa izan da, eraso hori, lurretik ez da ezer irten eta zera eta faltsutasuna eta bar. Hori ikusi da, bueno, ez dela guztiz egia, ze pieza batzuk esertu dira. Oraindik ere beste piezan batzuk restaurazioan agertu direnak, garbitzerakoan ez dakiz zer, olako zerak ere izango dira. Esate baterako, ikusiko dugu zer esaten duten restauraziokoak, baina baita ripen kontua eta horiek zertuko dira. Eta gero, defensak presentatu ditu bi edo hiru perizial, bata evidentzia fizikoei buruzkoa, grafologiakoei buruzkoa bai, eta horrek jokoa emango dute. Orduan, jakin nahi nuke gaur ikerketa egin duen ertzainak ze arraio esaten duen. Bueno, ez dakit, irakurriko nuke testua, baina buruz esango dut, que las falsificaciones se hicieron en el puente de San Prudencio o en verano o en casa del falsificador o en el propio yacimiento. Ez dakit hori dago. Orduan, alderdi hortatik, Eliseo Gilek lasai on beharko luke, ze bera kondenatzeko ez dago ezer. Baina jakinda ze interes dagoen kondenatua izan dadin, ni txarrenean jartzen naiz. Sententziari begira, susmoak okarra diran. Ederki, Juan Martin Elexpuru, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zeuei, aukera muteagatik.